Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Ongi etorri, betaurreko moreak jarrita, emakumearen ikuspegiti begiratuko diogu gaur ekonomiari eta etorkizuneko gizarteari. Ekonomian doktore den Mertxe Larrañaga izango dugu gurekin, besteak beste jakiteko zergatik aldarrikatzen duten emakumeek eredu ekonomiko honek zapaltzen gaituela. Eta etorkizunari begira den Eusko Ikaskuntzaren baitako identitate eta kultura aztertzen duen eremuari begiratuko diogu, begirada intersekzionalez, hau da, sexu genero sistema, klasea eta arraza etnia presente izan da. Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Martxoaren 8an, lehen aldiz emakumeek sistema produktiboan eragin eta gelditzeko deia egin dute, hala ekonomia eta feminismoa ertxikilotuta gelditu dira. Greba feminista baten aurrean gaude eta bi hauen arteko lotura aztertzeko Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ekonomian doktore den Mertxe Larrañaga dugu gurekin. Ongi etorri, Mertxe. Eskerrik asko. Eredu ekonomiko honek emakumea zapaltzen duela salatu nahi du, hori egin nahi du Martxoaren 8ko aldarrikapenekin, baina posible aldalakorik. Bai, zapaltzen duela nabarmena da, eta orduan, Martxoaren 8ko egun hontan, behintzat eztabaidata mahai gainean jartzen da, eta ikustarazten dira, benetan, dauden desberdintasunak, eta orduan hausnarketarako balio du, eta begibistakoa da, baietz, Sistema oso batek. Egiten duela, sistemak, kapitalismoa eta patriarkatua esan leike aliatu onak didela betidanik, eta kapitalismoa ona handia egin ohi dio, patriarkatuak, hau da emakumeak debalde egin dituzten lanak eta sistemaren mesederako izan da, eta agente ekonomikoak onura nabarmenak atera dituzte hortik, ezta? Horren aurrean, ekonomia feminista kokatu dezakegu, edo horren aldean, zu aditu zara ekonomia feministan, baina zer da, Mertxe? Ekonomia feminista definitzekotan esango genuke dela horrela pentsamendu korriente heterodoxoa. Kritikatzen duena alde batetik realitate ekonomikoa, hau da, horretan aritzen garen etzaigu gustatzen ikusten dugun mundua, eta etzaigu gustatzen ez da ere nola azaltzen duen mundu hori, nola azaldu duen ekonomiak, ezta? Orduan hortik, desberdintasunetaz asko arduratzen dan korrientea da, desberdintasun sozialetaz, orokorrean, genero desberdintasunetaz bereziki, eta gero nola etzaigun gustatzen ez da ere ekonomiatik nola azaldu diren desberdintasun hauek, baita ere, hainbat kontzeptu eta hainbat gauza, zalantzan jartzen ditu. Izan ere gauza asko ekonomiaren ikuspegitik azaltzen dira, zergatik batzuek dueten hainbeste diru, zenbait, eta ekonomia feminista ez dator bat azalpen horiekin, zutabe batzuk irauli egin egin ditu, ezta? Esan behar da ekonomia disiplina bezala sortu zenetik, aldaketa nabarmenak eduki ditu, ez? Hasieran badizuela horrelako kutsu sozial eta kutsu politiko nabarmena. Baina denborarekin, kutsu sozial eta politiko hori galtzen joan da. Ez dakigu oso ondo zehatik, baina horrela bihurtu nahi izan da, pixka bat asko simplifikatuz eta horrela, baina bihurtu nahi izan da horrela zientzia esperimental bat izango balitz bezala, ekuazio asko erabiltzen dira, modelo ekonometrikoak eta erabiltzen dira. Hori egungo eredua, ez da, Mertxe? Hori da, eta orduan ekonomia feministak nolabait esateko kutsu sozial eta politiko hori errekuperatu egiten du. Hau da, esaten du, eskolako ekonomiatan askotan esaten da, helburua ez, jarduera ekonomikoen helburua da irabazi ahalik eta handienak lortzea. Eta orduan, ekonomia feministak eta beste korriente heterodoxo batzuk ere esaten dutena da, ez importantea dela jendea ondo bizitzea. Eta orduan horretara bideratuta egon behar direla jarduera ekonomikoak. Justu munduan gero eta handiago diren desberdintasunei buruzko kezka, da nagusi ekonomia feministarentzat, baina ekonomia guztien kezka behar luke teorian, ez da?
Bai, desberdintasun sozialak ez dira izan horrela orokorrean, gai interesa handia piztu duen gaia ekonomisten artean. Egia da azken pare bat 3 urtetan bai, batez ere Thomas Pikettyk argitaratu zuenetik El Capital en el siglo XXI liburua, orduan bai mai gainean jarri dit da berriz ere desberdintasunen gaia. Baina, bueno, egia esan, bigarren mailako gaia izan da, porque uste nagusia izan da importantea zala ekonomia haztea. Eta nolabait esateko, hasi ezkeo, azkenean. Lehenago alaberanduago guztioi helduko zaigula hazkuntza horren emaitza positiboak guztioi helduko zaizkigula, ezta. Guztiok bat hartzen dituenak, desberdintasunak baztertu, eta gizonak beraz, berekin hartzen dituenak. Berekin hartu nola zer esan nahi duzu? Batera, eskutik eramaten dituenak, ez dituenak inondik inora baztertzen. Gizonak ez. Eredua, bueno, ez dakit, ohitura direla, tradizioa direla, eta bar, bueno, lotura, merkatuekin eta izandako lotura, merkatuko ekonomietan bizi gara, eta merkatuekin izandako lotura, aspalditik diferentea da. Orduan, eredua eraiki da, gizonen neurrira eraiki da, ez? Eta eredu tradizionala izan da, gizonak merkatuan egun osoan, eta emakumeak etxean, ez? Hori da, deitzen dana, lanaren zatiketa klasikoa. Hori ja historiara pasatu da, hori ez da gaur errealitatea. Gehienak, familiei gehienak, ez dira egokitzen eredu horretara. Gehienetan, helduak, gizon emakume bikotetaz eta ari gara, biak daude lan merkatuan. Bai, beraz, zatiketa hori historiara pasatu da, baina ideologikoki eta oraindik oso garrantzitsua izaten jarraitzen du, eta garrantzi ikuspuntu sozialetik eta garrantzi handia dauka. Eta estereotipoek Claro. indar handiz agintzen jarraitzen dute? Bai, estereotipoek eta batez ere, naiz eta lanaren zatiketa klasikoa, ja lehengo kontua izan, orokorrean ez du esan nahi ez dagoenik gaur, baina bueno, existitzen da oraindik, hau da, emakumeak sartu dira lan merkatura, baina faltadan egiteko da gizonak sartzea etxeko esparruan. Hau da, zaintza eta etxeko lan debalde egin direnak historikoki, hoietan gizonak sartzea hori oraindik falta da. Eta hori egiten dan ez dan bitartean, beste desberdintasuna jarraitu egingo dute. Porque ardura horiek emakumeenak izaten jarraitzen baldin badute, esan nahi dut denbora gehiago eskainiko dizkiogula lan horiei, eta nola guztiontzak egunak 24 ordu ditun, azkenean denbora gutxiago geldituko zaigu, edo geuretzat, edo lan merkatuan aritzeko. Saldu digute emakumeak lan merkatura sartzearekin aukera ugari etorri zaizkigula, eta mundua gure eskura dugula, eta erreala alda, aukeratzeko eskubide hori. Bueno, egia da lan merkatuan parte hartzea funtsezkoa dela autonomia ekonomikoa lortzeko. Hau da, dirurik gabe ezin dugu bizi, gizarte hauetan, eta orduan autonomia ekonomikorako funtsezkoa da parte hartzea. Gertatzen dena da, parte hartze hori, lan merkatuan sartze hori ez dela berdintasunean oinarritu. Baizik eta desberdintasunetan eta desberdintasunak estrukturalak dira. Eta orduan jarraitu egingo dute, seguru asko luzaron, neurriak eta hartzen ez badira behintzat. Beraz, ekonomia feministaren lana izango litzateke nolabait erreala izatea aukera hori? Bai, bueno, esan leike baita ere askotan gizon eta emakumeetaz eta hitz egiten dugunan ekonomia feministan baita ere, eta orokorrean oso orokorran hitz egiten dugu, ez? Eta beste ezaugarri bada baita ere emakume eta baita gizonak ere gero eta desberdintasun handiagoak daudela geure artean. Orduan, zatiketa gero eta handiagoa da. Hau da, ez dugu esan nahi emakume danak daudela prekarioan eta bardabar, baizik eta denetik dago. Baina egia da, gainera
krisi honen ondorioz egon diren murrizketekin eta bar, horrek kalte handia egin diola batez ere populazioaren talde ahulenei eta emakumeak eta kaltetuenak izan dira. Orduan, gutxi batzuk bai ondo daude eta ondo egongo dira eta beti baino gero eta zatiketa handiagoa dago eta gero eta gehiago daude egoera okerrean. Egia dena da, sistemarentzat ezinbesteko diren bestelako jarduera hoiek hartzen dituela kontuan ekonomia feministak, produkzio lanak ez direnak, gehienetan soldatarik ematen ez dutenak, edo ematen badute prekarizatutako soldatak ematen dituena, baina gizartearen ardatz direnak, egin gabe utzi ezin daitezkeen zainketa lan hoiek, etxe hoiek, bizitzaren erdigune direnak. Hori da, bizitzaren, gure bizitzarako funtsezkoak dira. Ez oie bakarrik, merkatua ere gaur egun edo etxetik kanpo egiten diren lanak ere importanteak dira, baina bai funtsezkoak direla. Oie gabe sistemak, ordaintzeke egiten diren lan oie gabe, sistemak ez luke funtzionatuko. Eta enpresen irabaziak eta ere oso bestelakoak izango lirateke. Hau da, etxean egiten ez diren hoiek beste norbaitek hartu beharko balituzke bere ardurapean, sektore publikoak edo sektore pribatuak, enpresa pribatuak, desde luego emaitza ekonomikoak eta oso diferenteak izango lirateke, porque gu merkatura heltzen garenean eta merkatura enplegura eta heltzen garenean, heltzen gara hasita, hezita eta abar. Eta bestela horrek, ikuspuntu ekonomikotik, kostu oso handiak edukiko lituzke. Eta zer planteatzen da Mertxe, ekonomia feministatik, lan horiek ordaintzea, lan horiek externalizatzea, zer litzateke ideala? Bueno, idealik ez dago. Nik uste dut aukerak asko daude, ez? Alde batetik da, ikusten ez diren lan horiek, hau da, ordaintzeke egiten diren eta historikoki ordaintzeke egin diren lan horiek hobeto banatzea, ez? Modu ekitatiboan banatzea, eta horrek lagundu egingo luke. Kontua da, hori nola egiten da, claro, hor dago problema, ezta? Porque, claro, gizonak hor lan horietan sartzea, claro, nekez sartuko dira, porque ez dute ezer asko irabazten. Ez dute prestigiorik, ez dira ikusten, eta ez dute dirurik ematen, eta bueno, orduan hori da, ez? Alde batetik hoie banatu behar dira, hoiek banatzeko adibidez, pentsatzen da, eragin positiboa eukileikela ikustaraztea, hau da, ikustaraztea, bai denboran, hau da, denboran ze desberdintasun dauden gizon eta emakumeen artean lan horietan, eta baita ere ikuspuntu ekonomikotik, hau da, eurotan eta neurtuta. Hortan ekonomia feministak asko aurreratu du azken hamarkadatan. Kuantifikatzea. Hori da, ariketa bat besterik ez da, baina, bueno, batzuk ematen du espadira gauzak eurotan neurtzen ez direla existitzen, beraz, modu bat ikustarazteko da eurotan neurtzea, ez da. Eta gero beste bada, gero aparte, azken finean, helburua baldin bada ondo bizitzeko, behin lan horiek hobeto banatuta baldin badaude, suposatzen da desberdintasun laboralak ere txikiagoak izango direla. Eta gero egin beharko dana da errestu enplegua eta etxeko bizitzaren arteko lotura horiek eta errestu bizitza, jendearen bizitza errestea. Hau da, ez hainbeste merkatuan zentratuta egotea, ezta? Eta pixka bat merkatutik aratago bizi gara eta bizitza horri garrantzeman behar zaio eta errestu egin behar dira, ez? Eta hor daude, erantzunkidetasun neurriak eta horrelako gauzak. Ez dakit entzuren aurrean bi jarrera egon ote daitezkeen edo gehiago, ez da? Baina batzuek agian desiatzen egongo dira horrelako mundu bat irudikatze hutsarekin, eta beste batzuek agian ez, onura benetan ekarriko alioke gizarteari nolakoa? Zenek onura banaketa hobeagoak eta horrelako... Ekonomia feministak berak? Bai, askoz, azken finean da ekonomia pertsonetan zentratuago
tako ekonomia batera joatea, askoz, ez dakit, askoz sozialagoa, askoz, klaro, onurak eukiko lituzkela, pentsatzen dugu, horretan gaude behintzat, hobeto biziko ginatekela, gehiengo bat, behar bada batzuk galdu egin beharko lukete, noski. Baina, eta gero bestalde, seguru asko, gauza guzti hauekin, desberdintasun sozialak txikituko litezke, eta eta guk horren alde egiten dugu, ezta? Mertxe Larrañaga, mila esker gurekin izateagatik, kontzeptu batzuk argitzeagatik, eta gogoetarako bintzat ideia batzuk eta hauek mai gaineratzeagatik. Bale, eskerrik asko zuri. Gerarte. Bai, agur. Gaur 21. Gogoetaren lurraldea. 21. mende erdialdeko euskal gizartearen etorkizunaz gogoeta prozesu betean da eusko ikaskuntza. 21. mendeko Euskal Herria eta lortu beharreko ibilbide posibleak irudikatzeko lanean ezinbestekotzat jo dute, besteak beste, sexu genero sistema zeharlerroa presente izatea. Identitate eta kultura arloko partaidetza foroetan garatutako ezaritzeko, Idurre Eskizabel kazetari eta antropologoa ekarri dugu saiora. Ongi etorri, Idurre. Eskerrik asko. Zergatik izan behar dugu presente genero sistema hori? Zer ekarpen egiten digu? Gure jendarte hori edo denon artean eraiki nahi dugun jendarte hori ikusmiran jartzerakoan eta elkarbizitza, bizikidetza, kohesioa eta lurraldea bezalako hitz eta kontzeptuak elkartzerakoan ezinbestekoa delako hori ondo antolatzeko eta horri begirada zuzen bat emateko, diagnostiko on bat egiteko eskuartean daukagunaz, sexu genero sistema kontuan hartzea eta horrek baldintzatzen duen guztia kontuan izatea. Esan nahi dut. Azten bagara jendarteari begira, gure inguruari begira, gure lurraldeari begira, azkenean lurraldea ez da hor gainean gertatzen diren bizi praktikak baino ez da. Eta bizi praktika horiek egiten ditugu hor bizigaren gorputzek. Eta bizi praktika horiek eta gorputz horien gurutzaketak gertatzen dira botere posizio eta harreman batzuen arabera. Eta botere banaketa hori, zenbat eta berdinagoa izan, zenbat eta horizontalagoa, bizikidetza, elkarkidetza eta kohesioa handitu egingo dira. Eta begira jartzen bagara, desberdintasuna sortzeko, hau da, botere banaketan diferentziak sortzeko. Botere diodanean, zentzu zabalean diot, alde batetik, nolabait erabakimena ejerzitzeko botereaz ari naiz, individuek erabakimena ejerzitzeko edo ez daukagun gaitasunaz, edo gaitasun ezaz, edo gaitasun ebatziaz, eta baita ere nolabait bizitzeko baldintza materialetarako iristeko dauzkagun aukeretaz, ez? Eta nolabait botere banaketa desberdin horren oinarrian dagon arazoetako bat sexu genero sistemarena da, ezta? Hau da, gaur eta hemen oraindik gizon izateak edo emakume izateak botere sare horretan normalean leku diferentetan jartzen gaituela, ezta? Alegia, gorago egongo garela gizon zuri izan da? Hori da, bai. Gizon eta emakume izateak jartzen gaitu alde batetik botere sare horretan posizio diferentetan, baina baita ere horri gurutzatzen zaizkio beste faktore batzuk, ezta? Gurutzatzen diren faktoreak askotarikoak dira, esate baterako arraza izan daiteke bat edo jatorria nolabait, ez? Bertakotasuna edo ez bertakotasuna hori asko lotzen da arraza edo arrazializazioarekin, arrazarekin baino gehiago arrazializazioarekin, ezta? Hau da, arrazaren gainean egiten dugun begiradarekin. Beste aldagai bat jakina klasea da, ezta? Klasea nolabait ulertuta lehen aipatzen dituen bizitzeko baliabide material
horietarako iristeko zailtasunetan. Ez bakarrik ondasun materialak, baizik eta ondasun kultural eta simbolikoetara iristeko hoietan, ezta. Orduan, gurutzaketa diferenteak gertatzen dira, baina gurutzaketa horretan oso importantea iruditzen zaigu sexo generoak egiten duena edo baldintzatzen duena. Eta gainera pixka bat kultura eta identitatea talde horretan interesgarria iruditu zaigu, hain zuzen ere feminismoak egindako ekarpen bat aintzat hartzea. Hau da, abiatzea esatetik sexu genero sistemarena edo emakume gizon izatearena, bioemakumeek bio gizon izatearena baldintzagarria handi bat dela, baina lehen aipatzen dituen beste baldintzagarriak ere hor daudela, eta hoe guztiak kontuan hartzen ez baditugu ez diagnostikoan, ez irtenbideetan, nekez lortuko dugula elkarbizitza eta kohesio handirik, ezta? Gizartean desberdintasun handia daudela nabarmendu duzue. Bai, hala da batzutan ohartze ez pagara ere, ezta? Eta gainera esango nuke, eta nik uste dut azterketa guztiek, bai hemengoek eta bai makroagoek hala adierazten dutela, diferentziak areagotzeko bidean goazela, ezta? Nazioarteko erakundek egiten dituzten txostenetan esate baterako behin da berriro errepikatzen den zera da, aberatsak gero eta aberatsago direla eta pobreak nolabait esatearren gero eta pobreago, ezta? Baina beste realitate bat da, edo realitate horren beste ertz bat, eta agian guri errezago zaiguna ikusteko da gutako gehienon bizitzak gero eta prekarioagoak direla, ezta? Markatu, gero eta funambulistagoak garela, bizimodua ditzen zaion gauza honetan, ezta? Izan ere, Idurre, adostasuna sortzen du, onura, ongizatea, garapena eta aurrerapena helburu dira guztientzat, baina hoiek nork begiratzen dituen eta nork definitu eta ebaluatu, emaitza guzti desberdina izango da noski. Claro, hori da, ez, daukagun arazoetako bat, eta normalean arazo horri lotutako beste auzi bat izaten da, normalean definizioa egiten duela botere gehien metatzen duenak. Hau da, definizioak hitzen, kontzeptuen, ideien, balioen definizioa, edo definizio orokortuak hegemoniko esaten zaizkien hoiek, formulatzen dituztenak botere gehien dutenak izaten direla, ezta? Orduan, nolabait begirada intersekzional horrek eskatzen du edo hori ere jartzen du auzitan, ezta? Baita ere begirada hori eta definizio horiek egiterako garaian eta diagnostiko horiek egiterako garaian. Beraz, gogo eta prozesuaren baitan denak sartu dituzue, eta noski pentsatzen dute etorkizuneko Euskal Herria irudikatzerakoan desberdintasunak ez dituzuela aurkitu nahi, ez dakit irudikatu duzuen berdinago, pluralago, nolako? Helburu hori litzateke, ez da, abiaburuan aipatzen nuen boterearen partekatze hori, boterea dira zabal horretan, alik eta zabalena izatea, ez da, Euskal Herritar bakoitzak, alik eta erabakimen handiena izatea bere buruaren gainean, eta baita ere parte hartze kolektiboetan, ez. Eta horrek implikatzen du botere banaketa bat. Hau da, demokratizazioa funtsean hori litzateke, ez? Boterea alik eta justuen eta gehienen artean banatuta egotea. Eta bai guk jartzen dugunean begirada, batez ere hortik doa, ez? Boterea alik eta banatuen izatea, eta horretarako ikustea non dauden batez ere botere defizitak, ez? Prozesu horretan
nortzuk nolabait aldundu behar diren eta nortzuk boteretu eta nortzuk egin behar dituzten baita ere botere lagapenak, ezta? Hori feminismoak ere oso ondo erakutsi digu, ezta? Batzuek boterea eskuratzeko beste batzuk privilegioak askatu behar dituzte, ez? Berbanaketak egin behar dira, orduan 2 noranzkoetan, edo 3 noranzkoetan, edo hainbat noranzkotan izan behar du. Hau da, batzuek daukaten defizit hori eskuratzeko, derrigorrean beste batzuek lagapena egin behar dugu, ezta? Idurre Eskizabel, mila esker, identitate eta kultura arloko partaidetza foro honetako zatitxo hori gugana ekartzeagatik, pentsatzen du lan eta lan arituko zaretela, ze urte amaiera hortxe dago, kongresuak ere bai, eta izango duzu nahikoa lan. Bai, horretan gabiltza orain pixka bat urte honen amaieran begia jarrita eta hor egin daitezken ekarpenak eta pentsatzen. Emango dugu horrengo hitzorduen berri. Mila esker gurekin izateagatik. Zuei, eskerrik asko. Gaur 21. Irudikatu dezagun etorkizuna. Amaitu baino lehen, Eusko Ikaskuntzaren gogoetarako martxoko hitzordua gogoratuko dizkizuegu. Garapen sozioekonomikoa izango da mintzagai Bilbon martxoaren 17an, hezkuntza sistemaren etorkizuna Lodosan martxoaren 17an, eta gobernantza demokratikoa izango dute langai martxoaren 24an Donostian. Hitzordu hauen berri eta xehetasun gehiago Eusko Ikaskuntzaren web orrian jaso ahal izango duzue, baita hitzordu hauetarako izena emateko modua ere. 15 egun barru izango gaituzue zuekin berriro, baina gaur Mertxe Larrañaga, Idurre Eskizabel, zuekin hizketan ari den Aitziber Sarinas eta Jose Alkain izan dira teknikari lanetan. Eusko Ikaskuntzak divulgazioari eskainitako tarte hau 15 egun barru bueltatuko da, esan bezala, laster arte.